Arratsaldeon motibo batek gaituen gaurkoz bilduak lagundu asmoz Txernobileko hau da gazte saminduak naiz azken boladan nun aipaden nahiko dan ta irriak dauden zainduak guztiok irri egin dezagun hau sasoiko da helduak guztiok irri egin dezagun hau sasoiko da helduak. Bueno, batorrian, bikotiatik falta da, baina, bueno, entzaio pixkatitea, Txernobilentzako unentzako, diru bilitzia dela, eta gu, abin gaude prest, laguntzeko eta berdarantzeko beti iziten da, pozgarria, bate laguntzia, berdunian, preso dotia, eta gu beti preso oztegea, dane laguntzeko. Kaixo, Guseiak entzun taleria. Txernobileko elkarti laguntza berria. Laguntzen oposatzea eta hoxe egiteko. Bueno, en esto de que ekimen política interesantea da. Azkenean Txernobileko moduan kaso ben problema osasun arazo dauzkateta eta bidea pasatzea eta jakinda egin zen gogoan zen programean gurutzago ez dela kaso handia eta politiko egitea da azteitara zen partetik hor guztan parte hartzea beti politia eta hamen gaude eta honen izan behar ikusten den. Azkoitiko aekatik dator eta Txernobileko umeekin elkartasuna adierazi nahi dugu. Guk ekatzen duguna da, ekatzen ditugu Ukrainiako umeak, hain zuzen ere Ivankif berritik, Ivankif eta bere ingurutik. Txernobiletik 50 kilometrora kokatutako herria da. Eta egiten duguna da, handik udea pasatzera, eta apur bat ingurune harretatik eta umeak atera daitezen eta osasun aldetik irabazi dezaten eta laguntzeko beraien osasuna hobetzen, ekatzen ditugu bilabetez umeak. Guretzat oso garrantzitsua da, alde batetik gure lana ezagutarazteko modu bat izango litzatekeelako, eta beste alde batetik interesatzen zaigulako familia berriak lortzea, orduan aukera hau izatea modu bat izan daiteke familiak lortzeko,
Eta horretaz gain, ekonomia aldetik ere oso garrantzitsua da, ez? Hemen bidaia guk ordaintzen dugu eta diru laguntzak baditugu ere nahiko gastu potentea izaten da. Lagunak izategintza barruan gaudenetik, egia esan aukera eman digute leku askotan egoteko, ez? Iaz egon ginen Lazkaon baitea, bizipozaren jaialdian, aurten Arrasaten egon gara, beraiekin hartu eman oso ona daukagu eta lankidetza laguntzen digute pila bat. Egoteko leku askotan eta ezagutzera emateko, duda gabe. Elkartasun honi laguntzea baina gauza polita hori zeizen lehia. Ez da horra polita hori ez da asko hongo. Mehezi dute, Txernobylko ume horiek. Ze gutxio gaizki pasatzen omen dute. Txernobylen hemen digan oso pozikoetan hemen dira. Parte hartu zuen guztioi eta etorri zareten guztioi. Mila esker eta ze gutxiago haurtxu maitagarri hauei hain ederki dantzan indutelago. Mila esker eta pozik egongo zeatea. Aurroiei, Txernobylko aurroiei laundu diezutelako. Pozik egongo zeatea, ez da? Tira ba. Eskerrik asko, eskerrik asko. Ze eginkizun polita hori baino. Hauxe, ez mila esker, agur.